Eta bederatzi zen hasi nintzen eskola da. Eta margarrenien, margarren urtien, mila bederatzi eta marrien, beste eskolak barri ondara jarrik. Neskena bat eta mutilena beste bat. Kanpatiko rumia eta saldu zubia. Zatagon orduen ari saldu zubia da. Erraketxo batean gani zubia guen da saldu zubia. Da, ane izin eskola barrizak. Bai maistra da, bai zizu, saldu berren Euskaldunik etzan egon Errepublika denboran bez. Zaben. Lehenengo... Hori ikeragarriz ez da, Valentin ez da, Errepublika pesaban ekarri hori ez da. Que ba, Errepublika horretaz, nik ez da, denbora ipenik gueuk joan. Hain beste urteko eskumak haintzen, da agirue aldatzeko, orduen zan jente pazifiku eta lasak bizizan jendeak. Astiripes aldatzeko. Denbora asko bez, zan egin. Eta amabitik, eta amasei zati bat. Bai. Ni Errepublika denbora mitzat atrasko ekotu hartuen. Da hori legi baserri txarran, ez da gizet lege dekretu, zan hori bez. Horrek gauzo importanti gizi. Da nik intzatot hor mailean, igual ez zan momentu izego jentie gulertzeko horako aldakuntzak egin. Nik inoz esan dut eta iatzi bai, hemen demokrazia ez da hori esantu, Asia Republiki osan dekora izenizik. Benetako demokraziek. Arabe jaio egin zituen, da, nopez. Nopez da hori. Baina, epoko bat izan, niretzago pentetan imotikuen izan, baina aldakuntza duzek. Zumen zan, bortazin egin beste kilo bat dugu zan. Niretzako Errepublikiek esan dituzen denboratik beren proiektuek, beren amesak martxatek egiteko.